Ni errapu ninuen gerriek 9 urtegaz. Orduen, ordura arte joeten nintzen eskola, gure barriadan gaunken, eskola de barrio, Sarrian, bolun aurren, eskola polit bat apos, ikantxe batzen ginen danok. Erreka bastarrean. Baina asko, politxelekuen. Dana barri zegoen gainera. Orduen, Felipe Urtiaga berrizkuek eta Republikiaz, orduntxea egin barrizek, eskuelas de barriada, oso politek. Eta egin plan bat gainera, eskaz bat hau dizek egun, ondi pinitek. Baserritzetan baino beto, Gure txietan baino hobeto. Bajila itzelak ipinike, neukien plana jaten emoten, hango inguruko guztiz eskolara joten zinak, bertan janariak ipini eta txapi eta dan eguen. Plan oso polite, baina abeak hau esan gerriaz. Eta gero, urrengokuek, gerra denporan, ia horrei, eskolak eta txartu hau, por ejemplo, Elias, San Maristetan Durango, Napur bat, baina edadik egin gerri ezelan eguen horrekarako bazan. Eta Feliz B, bilizan, morun horren, eskolan, baina maestra oso onak egiten gendu zen, Orduan asko ikastek nuen buruz, eta asko egiten gendu. Maite zer gendu zen gu maixuek eta maestrak, beti maestra egiten gendu, maixu ez.